Etorri izela jaun Andreok laguntzientzat badoaz esan da bezala lehen kaletik. Arraun bigarren kalean da. Onkarribia hirugarren kalean San Juan. Eta laugarren kalean hori egontzia. Kronometroan jaun Andreok une honetan. Hemeretzietan 20 segundoak beteta. Kantak beraz aurrera darrai. Emakumeak era eta
Marcela Bolio, la jugada de finalización del gol de Rojo Sánchez, con más de 140 a 4 y seguro, Está poniendo cada vez más negro, ¿eh? Mira, se la toma. Se la toma. Gaztea
garen traine. Gurekin izango ditugu sari banaketa ontzian Itziar Egaña, Donostialdeko CaixaBankeko negozio eskualde burua.